emari zibaitu da. Garik ez, jarri gure hiri, utzi libre. 37. ikurrinera eta gure esku dago lehenengoko ikurrin honetara. Gizonezkoetan lau tanda edukiko dugu, baina tandetako bat 14 traineruk osatutakoa izango da, eta erlojupeko entzungo dira minitzutik minitsura binaka. Erlojupeko tanda horretan parte hartuko dabe Donostiarra B, Oiartzungo Itxasurrak, Zumaia B, Bermeo B, Getxo, Luntxana, Hondarribi B, Mundaka, Arkote, San Pedro B, Zarautz, Deustu, Orio B eta Itxasoko Amak. Ez du beste inor mendea hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Hormak eta Ikusi ote maura urten dabe Donostiarra Bek eta Oiartzungo itxaslapurrak. Mesedez, lehenengo kaletik Zumaia B, hirugarren kaletik Bermeo B, hasi hurbiltzen irterara. Zumaia Bek lehenengo kaletik eta Bermeo Bek hirugarrenetik urten dabe. Mesedez, Getxo lehenengo kaletik eta Luntxana hirugarren kaletik hartu estatxak. Urten dabe lehenengo kaletik Getxok eta hirugarrenetik Luntxanak B, mesedez lehenengo kaletik Hondarribi B, hirugarren kaletik Mundaka, hurbil irterara. Zuretan gorrotua zen, duintasuna eskuratu nahian, mantenituen gure urteak. Urten dabe lehenengo kaletik Hondarribi Bek eta hirugarren kaletik Mundaka bai, mesedez lehenengo kaletik Arkote eta hirugarren kaletik San Pedro B, hasi hartzen estatxak. Borroka eta indarra somatzen zen giroan, ia zuek bihurtu zenuten borroka dibidea. Bortizkeriak akatu zituen. Lehenengo kaletik Arkote eta hirugarrenetik San Pedro Bek urten dabe. Mesedez lehenengo kaletik Zarautz eta hirugarrenetik Deustuk hartu estatxak. Existentziarena izan zen garaipena, sufrimenduak eta iotzak gogorotik zigun bihotza. Matxoak, matxoak, Hola,
Zarautzek eta deustuk be urten dabe, eta tanda hau amaitzeko, lehenengo kaletik, Oriok be, hirugarren kaletik, itxasoko ama, mesedez, hartu ez tatxak. Donostiarra bek eta Oiartzungo itxaslapurrak lehenengo urten dabenak egon da lehenengo ziagobia, eta euren denporia itxan da, Donostiarra bek 5-11, Oiartzungo itxaslapurrak 5-9. Orio be eta itxasoko ama beia estropadan dagoz, beraz, erlojupekuan parte hartuko daben 14 guntzizak, ja, lanian daukagu. Zumaia bek eta Bermio bek bemonda lehenengo ziagoga hau, Zumaia berentzat 5-0-7, Bermio bek 5-17. Zumaia B y Bermeo B ya han realizado la primera ciagoga. Tiempo para Zumaia B 5-0-7, Bermeo B 5-17. Getxo eta Luntxana indabe lehenengo ziagoga hau. Getxo denporia 5-0-2, Luntxanak 5-0-7. Getxo y Luntxana también han realizado la primera ciagoga. El tiempo de Getxo 5-0-2, el tiempo de Luntxana 5-0-7. Hondarribi bek eta Bundakak behin dabe lehenengo ziagoga hau. Hondarribi ben denporia 4-17, Bundakan denporia 5-10. Hondarribi B y Bundaka ya han realizado la primera ciagoga. Tiempo para Hondarribi B 4-57, Bundaka 5-10. Arkotek eta San Pedro beita de lehenengo maniobria eta Arkoten denporia 4-19, San Pedro ben denporia 4-16. Arcote y San Pedro también han realizado la primera ciagoga. El tiempo para Arcote 4-59, San Pedro B 4-56. Eta testu pentsa lehenengo ziagobia, hemen lehenengo bigarrenea urbiltzen ikusten duzen bitxartian,
Zarautzen denporia post 0-0, Deustuk lau berrogeta amazortzi. Los tiempos para Zarautz y Deusto en la primera ciaboga: Zarautz 5-0-0, Deusto 4-58. Azkanen parte hartzen dautzen erlojupekuan be Orio bek itxasoko ama geita be lehengo ziabogia, bitxartin hemen bigarrena emoten dauzen bitxartin beste batzuk, Orio bek denporia post 0-2, itxasoko amak lau berrogeta emerentzi. Orio B itxasoko ama también, los últimos que están participando en esta contrarreloj, y anda la primera ciaboga, con un tiempo de Orio B de 5-0-2, itxasoko ama 4-59. Una libertad sincera, su carrera son un poco de lema es son pobres bornas de la Mediterránea, sus que gritan para estar un pobre Bigarren ziago honetako denborape azpiaku zaiaten, Donostiarra bek amar berrogeta lau, Oiartzuko itxaslapurrak amar berrogeta bi, Zumaia bek amar hogeta amabost, Bermio bek amar hogeta amalau, Getxok amar hogeta bi, eta Lutxanak amar hogeta amabi. Ya nos han empezado a llegar los tiempos de la segunda ciaboga también, por lo tanto estos han sido los que tenemos hasta el momento. Donostiarra B 10.44, Oiartzuko itxaslapurrak 10.42, Zumaia B 10.35, Bermeo B 10.34, Getxo 10.22 y Luchana 10.32. Bermeo ben bigarren ziago denporan erruet elki dugu, benetako denporia amar berrogeta amalau da. Hemos tenido un error en el tiempo de la segunda ciagoga de Bermeo B, el tiempo real sería de 10.54. Ondarribi ben bigarren ziago denporia amar 0 zazpi eta Mundakak amar berrogeta 6. El tiempo de la segunda ciagoga de Ondarribi B 10.07, Mundaka 10.46. Bigarren ziagoko denporia amar hogeta iru, San Pedro Bek amar amairu. Tiempo la segunda ciagoga de Arcote 10.23, San Pedro B 10.13.
Bigarren ziaboga honetan, Zarautzek 10-0 bederatzi, Deuskuk 10-19. En la segunda ciaboga, Zarautz ha hecho un tiempo de 10-0-9, Deuskuk 10-19. Argia ikusten da urun-urunean, ikunan baira kondenazken zinean, egunak patatzen zuzen direnean, aukerak ari gara jatzen bidean, gizarte heldua ez bitxu mutua, nekeza izango da lortzen helburua, burun nazi intoxikatua, guztion eskutan baitago nefatua, gailurrera iristeko zuzen, gure nahiak asetzeko zuzen, Bigarren ziaboga honetan, Orio Ben eta Itsasoko Ama denborak, Orio B 10-27, Itsasoko Amak 10-17. Eta lehenengo partaidiak hirugarren ziabogan dagoz, Donostiarra Bek 16-26ko denborien dau, eta Oiartzuko Itsaslapurrak 16-22. Los tiempos de la segunda ciaboga de Orio B, 10-27, Itsasoko Ama 10-17. Y los primeros participantes ya han realizado la tercera ciaboga. Donostiarra B ha hecho un tiempo de 16-26, Oiartzuko Itsaslapurrak 16-22. Eta sentitu lurra, aizeak buruzeztik eramando ikurra, bidaian herri hau izan da zurra, gureak indezagun ikurra eta gailurra gailurrera. Zumaia Bek hirugarren ziabogan, 16-10, Bermio Bek 16-25. Zumaia B la tercera ciaboga, 16-10, Bermeo B 16-35. Eta Lutxanak be emota be azkan ziabogia, Getxon denporia 15, Berrobelta 12, Lutxanak 16-0-2. Getxo y Luchana tienen dado la última ciaboga, tiempo para Getxo 15-52, Luchana 16-0-2.
Arkontek eta San Pedro Bek azkantziago bia, Arkontek 15:49, San Pedro Bek 15:57. Arconte y San Pedro que también han dado la última ciagoga, Arconte con un tiempo de 15:49, San Pedro B 15:37, perdón. Zarautzek eta Deustuk egin dabe azkantzia bogia, Zarautzek 15:10, Deustuk 15:17. Eta bitxartian hemen ikusten dugu zeltzen, Oiartzungo itxas lapurrak eta Donostiarra B. Zarautzi Deustuk han realizado la última ciagoga, Zarautz 15:30, Deustuk 15:37. Mientras tanto, vemos a los primeros terminar la regata. ¡Venga, Zumaya! ¡Oh, no! ¡Venga, Zumaya! ¡Venga, Zumaya! Orio Bek, 15:51, Itxas Amak 15:26, azkantzia boga. Ondarribik eta Mundakak 15:25, Mundakak 15:21. Grupos de Ondarribik B 15:25, Mundaka 15:21, Orio B 15:51 y Itxasoko Ama 15:36.
erlojupeko txandako azkan denporak badaukaguz, Donostiarra bek, 21, 50, 0-1. Oiartzungo itxaslapurrak, 21, 56, 0-8. Zumaia bek, 21, 28, 0-2. Bermeo bek, 22, 0-7, 87. Getxo, 21, 17, 0-0. Luntxanak, 21, 71. Hondarribi B, 20, 42, 88. Mundaka, 21, 49, 10. Arkote, 21, 0, 18. San Pedro Bek, 20, 15, 21. Zarautz, 20, 45, 13. Deustu, 20, 11, 10. Orio Bek, 21, 0, 8, 18. Eta itxasoko amak, 20, 16, 17. Tenemos los tiempos finales de la contrarreloj, que han sido los siguientes: Donostiarra B, 21, 53, 01, Oiartzungo itxaslapurrak, 21, 56, 08, Zumaia B, 21, 38, 02, Bermeo B, 22, 07, 97, Getxo, 21, 17, 00, Luntxana, 21, 23, 61, Hondarribi B, 20, 42, 88, Mundaka, 21, 49, 30, Arcote, 21, 05, 58, San Pedro B, 20, 55, 21, Zarautz, 20, 45, 53, Deustu, 20, 51, 90, Orio B, 21, 08, 58 y Itxasokoama, 20, 56, 97.